Hola, zuek, ze moduz, ongi etorri beste bideo batera, bueno, ikusten duzuen bezala, terrazan nago, ze gaur enbiot eskulan bat, ikusi batena TikToken, eta nire uste zirtu jatela una txufla, baina, enbiot, osea, eski ikusi eta goztau jat, magoiak. Orduan, bueno, behitu, honek dia irudixak nire inspirazioanak, eta ikusten duzuen bezala, eski, eratzen da superestetikoa, gauzia da, ezin duzula ine dozen izpilukin, no? Porque erretzen majatzen una txufla, pues izpilu bat gustatzen majatzen ja, agor. Orduan nik daukat hemen izpilu bat. Hala. Hau. Hemen ikuste esatezuek. Ikeakua da, oindala siglo bat erosizostan nire amak. Baina, klaro, dauzka borobiltxo honek hemen, enjatena esebe gustatzen. Orduan, pues, pentsau dut, ondo geratuko jakola eskulan hori, izpilu bai. Orduan, bueno, lehenengo emien eban esan izpilua garbitxu, porque dago supersikina, ez dakit ikusiko da. Baina ez da merezi, porque izpilu ekutzen ego mien izoin. Orduan, gero garbitxukot. Eta, klaro, ez dakit zela erabiltzen den espuma hori, baina, a ver, informau naiz, eta da, hau, espuma de poliuretano, oza, ez da ikusiko, porque guzkixak ematen dut, holan. Eta etortzen da honekin, a ber, irakurri meko da, no? Karakteristikaz, no. Bueno, total, pixkat esmatungo dela zela doian. Eta, klaro, ba, hau, ez dut zuzenian izpilu bagarriko lurrian eta lurrera bota, porque, klaro, imagina, gaizkirtetze gatela, darela aukera asko, ba, igual etxetik botatzen da, orduan, daukat hemen, zemenoan periodiko papela, baina ez, da, dia eta eroskiko promozioak dia, eta horrek, ipiniko ditut, lurra ez zikintzeko eta ez joditzeko, eta lehenengo, a ber, Protective Gloves, ai ama guanti egin etortzen da, mira que bien, porque ez ditut ekarri, eta nahi sortu behar etxera, porque nire ama dago hosten, ez dakit entzungo dan, eta ez da plan ona, así que, bueno, ipiniko lurra eta montauko movida hau, aberzela doian. Bueno, ikusten duzuen bezala, jantzi ditut, bueno, kaltzaiten honek jaban euskan gaur jantzita eskedia, txulisimuak, eta jantzi ditut kroksak, porque neixo ditut kroksak zikintzia etxeko zapatak baino. Así que, zapatak ready. Bueno, ya jarri dut agola. Ez que benetan, un kuadro, ezin dut. Bueno, beitu hemen napo. Napo. Ez que, a ber, daukat hemen hau dana jarrita eta ejat lagabiar sartzen. Baina, bueno, guazen probatzera, a ber, hauzela doian. Lehenengo, very important, guantiak jantzi, por lo que pueda pasar. Porque beitu, hau txempixkati gobiot, hau, agor napo. Benetan ez dakitzeko zago miadan intzuten, porque kristona izia dabil, baina, klaro, ez que hemen batek ezin da bindana. Eta egon naiz irakurtzen, TikTokan tipiak binia bena, eta esaten da hau, ezin dala laga espuma hau eguzkitan, porque horixa geratzen da, total, nik ez dutela nahi horixa geratzia. Orduan ibiakot pintau, bota hau, eta lagan zikatzen azkar, baina gero, klaro, berbera sartu. A ber, guazen hemen irakurtzera, the instructions. ASMR. A ber, gauza bat. Ez da irulegiko eskua, ez. Konparau hau, eta konparau bere eskua. Es que, chica, pues nada. The gloves, muy bien. Hola. ¿Noiz arte van viajar con vueltak? Pues no se sabe. Ikuste dut ja hola, ondo dagoela. Eta, no sé cómo funciona. Baina, jartzikot guantia, por si acaso. Bueno, ez dakit hau zela irtengo dan, pero ya lo voy a dar. Va, torrela. Buah, me encanta. Dominade la técnica. Beitu, beitu. Hau, hemen, si es que me va a quedar chulísimo.
dekogu dramita, porque hemen, ba, nahiko ondo geratu da, titin, oli, baina, eske behitu hemen! Osea, hola, una cosa, ¿qué te pasa? Se vas da heldu, hortara, oh! Eske, ez ban eman probauko hor, hemen hankon eman hori pini. Eta itxoen ideia bat eukidot. Ya he metido toda la zarpa, hasta que se pasó cogaten. Fua. En fin, vale ya. Ipintzen bat hemen, ondo irtengo da. Pinikot. Txin. Desastre husikatzen dan bitartian, jaso biet beste dan askoa garbitxu eta alpaskual, eta ikusiko haber ze geratu dan, porque nire amak ikusten da benian. Ez que ezin bia dau. Bere reakzioa grabaukot. Bueno, ya ez nago tripodiakin, baina ez que benetan niotela grabau nire amak reakzioa. Erten naiz balkoitik, eta, sartu naiz etxera, eta nire amak en plan begira nire hola. Tani, nada más, tú no mires, que ahora te enseño la creación, y te grabo la reacción. Jarri da borpegi bat. ¡Hala! ¡Qué chulo! Te ha salido un poco chuchurrio. Mira, al fondo. Es que aquí... Se te ha bajado. No se me ha bajado, se me ha gastado. ¡Ah! ¡Qué pena! Bueno, entonces, ¿qué le das el aprobado? Sí, muy chulo, muy bonito. Y ahora una pregunta, cuando le quita ahora este papel... Sí. ¡Na por contus! Es que me da un miedo que lo pise. ¿Se va a quedar pegado? ¿El papel? Sí. Se supone que no, se suele hacer con un plástico, porque el plástico luego se quita. Pero bueno, pero si se queda pegado no pasa nada, se recorta y se pinta la parte de atrás. Ah, vale, muy bien. Ya bueno, está, entonces aprobado. Sí. Bueno, zuek nire amak esan dozta kanpoan lagatzeko, omen dago hor. Baina eski niri no sé que me da, porque kresto nahizi abil eta geratzen majako zehose pegauta. Bueno, total, hor lagako tela eta gero gabian ikusiko abersela geratu dan, vale? Venga, que nervios. Etorri nez ja etxera, abersela dagon la creación. Koazen ikustera. A ver. Ui, urduri nago, A ver, goazen ikoketan. Aiago gorra dago dana. Bueno, os enseño. Esto de carri tripodea porque perezia ematen dozta, baina procedemos al levantamiento. Se pasado da lo que era de esperar. Pegao binda. Yugi! Baina, behitu, superrondo kentzen da. Txoin, Pues sí. Bueno, a ver. Superrondo bez. Baina, bueno. Kendu bia dana eta erakutziko zuet. Zuek, ez que politxa geratu da. Behitu. Ez que me encanta en sí. Bueno, horreko zen da nire kuartua. Tirin, da, hemen dago el... Ui, elizeltzen. A ver. Hemen dago erfaxo. Baina, bueno, sin más. A ver, ez da betz, en plan, un gran desastre. Baina behitu, ez que ez da txulísimo, imaginat. Mira. Ez que behitu honekin, osea, hor, politxa geratzen da, no? Bueno, hemen daukat nire arbolatxua, mirua, talpasekual. Bueno, zuek, gamaria materixia bukatzen dabil, así que ya hemen agurtukot bidixua, hau izan da, nire DIY marabillosua, espero dut guztabe izan da, eta, bueno, bat ez due, ez notzuelako nahi lagatia azte honetan bideo gabe, igandean ikusiko zuen, bueno, igande edo astelenian atortxukua, haber gustatzen jatzuen borri daukat prestau eta gauzak. Txo, kriston ilusinu baitzen dozta, baina, bueno, ikusiko gala, datorren astian edo aste honen bukaeran.